¿Quién va? Otra forma la veo. Dago jomugan erabilerak batzen gaitu lehengoak, oraingoak eta datozenak. Eta esan udalerri askotan behintzat ez duela. Lehenengo eta behin, eskerrak eman nahi dizkiet, mingaina dantzan programa posible egin duten guztiei. Hemen mailan zaudeten guztioi. Hemen gaude erakunde, elkarte, enpresak, gaur ere elkarlanean. Guztiak ere ezinbestekoak garelako euskararen erabilera sustatzeko guztion egin beharra dalako. Denak dakigun moduan, gure gazte gehientzuenak, milaka eta milaka gazte, euskaldunak izan arren, euskararen ezagutza eta erabilera ez dira neurri berean hasi euren artean. Bilakaera ere ezberdina da, herrien arabera, gazte askotaskok eskolan eta ikastoletan ikasi dutelako euskara, beraz, euren bigarren hizkuntza da, eta askotan ez daukate aukera handirik, familian, auzoan eta lagun artean ere euskeraz hitz egiteko, ohituren kontuagaitik eta beste faktore askorengatik. Aisialdian euskararen erabilera sustatu nahi baldin badugu, erabileran eragin dezaketen estrategietan asmatu beharra daukagu bai ala bai, eta horretan ados gaude hemen gauden guztiok. Eta bide hori jorratzeko, horretarako propio jarri dugu abian mingaina dantzan proiektu hau. Testuinguru soziolinguistikoa erabileran eragiten duen faktoreetako bat da, eta egoera soziolinguistiko oso ezberdinetan biziren gazteak elkarrekin biziko dira, udaleku hauetan, 10 egunez. Eta elkar bizitza horren barruan garatuko da ohituren ikerketa antzeko hau geroago. Horretara, euskararekin harreman desberdina duten gazteak izango dira udalekuetan, eta euskaraz egunero normaltasunaz bizi diren gazteak, 12-14 urte bitarteko gazteak, eta euskara behar bada eskolan bakarrik erabiltzen dutenak, testuinguru honetan ibiliko dira, gozatzen eta udaleku hauetan. Xehetasunak behar bada Iñaki Izmendik azalduko ditu, baina nik esan behar doaz bi gauza. Gaztei begira helburua ondo pasatzea da. Oso erakargarria den programa bat aurkeztuko dugu, eta gazteak izango dira eskualde desberdinetakoak, Urola kostakoak, Urola erdiko eskualdekoak, ez da bilana? Oarsaldekoak, baita, Lea Artibaikoak, Bizkaitarrak, Ezkerraldekoak, Bizkaitarrak, eta Arabakoak, Gasteiz ingurukoak. Helburua beraz, adin honetako nerabeen artean, erabilera sustatzeko estrategiak identifikatzea eta probatzea. Orain arte, pausu handiak eman dira, udalekuak antolatu izan dira, baina konturatzen ginen zelan nerabe hauek, beraien artean normalean gazteleraz egiten zutela. Eta autoridadea, monitoreak ziren euskerak egiten zutenak. Orduan, ikerketa hori horretara begira dago. Presentamos, por tanto, unos udalecus que tienen un doble objetivo. Decía que el primero de ellos es que jóvenes de 12 a 14 años de diferentes comarcas pasen 10 días realizando actividades atractivas, que ese es el primero de los objetivos, por supuesto. Pero el segundo objetivo es un proyecto sociolingüístico, porque queremos desarrollar y probar estrategias efectivas para impulsar el uso del euskera entre ellos y ellas. Muchísimos jóvenes han adquirido el euskera en la escuela y no tienen posibilidades de utilizar en ámbitos más informales. En estos udalecus tendrán la posibilidad de convivir con jóvenes que viven en euskera con toda naturalidad en sus municipios. Las comarcas que participarán son Urola Costa, Oarsaldea, Lea Artibai, margen izquierda de Vizcaya y Gasteiz.
Contaremos con la participación de actores y actrices de Goenkale, Goazen, Parkatu, que es una serie en euskera. Goenkale era de mis tiempos. Que es una serie que, como sabéis, ha tenido muchísimo éxito y ha sido capaz de enganchar a esta franja de edad, ¿verdad? Subrayar, por tanto, y agradecer la colaboración de las distintas instituciones, lo primero, asociaciones y empresas que estamos aquí presentes hoy, porque la normalización del uso del euskera necesita del trabajo conjunto de todos y todas nosotras. Y termino con el mensaje de la activación. Se trata de activar a estos jóvenes para que disfruten en euskera, por primera vez en unos udalekuz. Eskerrik asko. Galderaren bat, baldin badago, hemen daukazu ez. Bai alde teknikotik, zein... Izenen bate dagokionez duda bat horreipatzen da, herri jakin batzutako umeak ematen ari dela, ez dakit beste herrietakoek apuntatzeko aukerak edukiko luketen, edo herri horietakoak izango dira? Herri horietakoak, bakarrik. Bai, proba pilotoa dalako aurtengoa eta herri horietakoak. 3 herrialdeetakoak. Laborategi izaera horrekin, tendabiziko kontan nola etzaioa bine horretik okurritu, baina tira. Laborategi izaera horri lotua pentsatzen dut izango dela baldintza hau herri jakin batzuetako aurri bakarrik ematea aukera, baina gero jakin nahi nuke, gerora begira, hemendik ez dakindik zer aterako da, zehazki aterako da protokolo bat, edo jarduteko modu batzuk, edo honen ondorioa izango da udaleku tematiko moduko bat, beste hainbat dauden bezala, edo hortik aterako da jardunbide eredua txertatu ahal izango da udaleku korrienteetan, aisialdi jardueratan. Bai, azken baten helburua hori da, ezta? Honen barri eman zaie aste honetan zehar gainerako erakunde guztiei, hiriburuei eta udalen bitartez udal guztietan zabaldu da. Eta helburua hori da, azken baten hizkuntza politikatik antolatzea hau ez dauka zentzu handirik, ez? Guk nahi duguna da estrategia horiek, ebaluatu programa eta identifikatu ze estrategia erabili behar diren. Eta helburu nagusia da, biharredoetzeia datorren urtetik aurrera, bai foru aldundietako udalekuetan zein herrietakoetan kontuan hartzea, ez da? Bestela ez daukagu ikusten duzuen moduan, 2 proba pilototxo dire, baina hau egin behar dena da orokortu, eta estrategia horiek identifikatzeko gai baldin bagara, aldaketa ikaragarria egongo litzake, baina mentalidade aldaketa bat ere. Orain ez dauka inolako zentzurik, datorren urtetik aurrera, estrategia horiek izan eskero, eta jarraitzen badugu era berdinean antolatzen, ez da? Getxo batek ezin ditu getxoko umeekin bakarrik antolatu era tradizionalean udaleku batzuk. Igual, kontaktatu beharko du eta azpeitikoekin edo denarakoekin eta bestera batera montatu udalekuak, ez da? Helburua hori da, erabiltzea. Umeek bestera batean jarraitza disfrutatzen, baina euskeraz hori da lortu behar dena. Eta argi dagoena da, gitxienez eskualde batzuetan, orain arte antolatu diren moduan, ez duela horrek eraginkorrean funtzionatzen. Eta kontua ez da monitorearekin euskeraz egitea eta beraien artean den erderaz egitea. Hori ez da helburua. Jakitun gara, Euskal Herritan, erdal herriak badirela, gure inguruko realidadeak oso ezberdinak direla, eta nik uste dut garapenari lotutako proiektu bat dela, eta Mirenek esan duen bezala. Azkenean, baita ere goazen bidez eta euskararen txantxagorearekin elkarla ibili gara bai ikastetxez, orain udanen funtzionatzen ari dela, edo behintzat emaitzak ematen ari dela, ze adibidez euskararen txantxagorriaren abestia izan zen.